Daz guk egiten duguna da, hautagai galdegin diegu unatetortzea, sustengoa maiterat. Ez dugu hoiekin bilkurarik nahi egin permanentzietan, guk nahi duguna da unatetortza egiten sustengatzerat. Eta beraz, bo, momentuz, ensambleko ordezkari bat biarro izan ditekoa da, NUPES-eko ordezkari bat atxuntan eta biarro izan beste bat, beraz badirudi ginen direla guri sustengoaren adieraztera. Be momentuz ez dugu ez elkargoaren behirik, ez EEP-ren behirik, espero dugu ondoko horrenetan EIN behi izatea, eta orain arte sustengatu gaituzte, beraz pentsatzen dugu EIN sustengoa jasoko dugula. Lehenengo eta behin Euskal Herriko ikastola guztien elkartasuna adierazi. Atzoko irudiak argigarriak izan ziren guretzat, gure ikasle, irakasle, guraso, hemen etorri ziren beraien ikasleen eskubidea aldarrikatzera eta jaso zutena izan zen poliziaren bortza. Adieraziduna zaparte aldarrikatu nahi dugu gaztek eta zehaskako ikasleek azterketak euskeraz egiteko daukete eskubidea, ez? Bermatu behartzaiela eskubide hori. Eta haratago nire ustez ba, euskarak merezi duen begirunea ukan dezan. Hala, bi arrazoin horien gatik, baina haratago ulerte ezinak dira olako jarrerak guraso, irakasle, ikasle batzuk eien nahikeri bakarra zelarik, ba, onat etortzea aldarrikapen sinple batekin. Printzipioz ez lukete ez da onera ez ginuke, onera etorri behar, gure eskubide horiek onartuak izan ditezen.